Segundo laeta, eta musika eskolan matrikulatzeko epea ireki da maiatzaren hogeita maikar arte bitartean. Gernikako segundo laeta, eta musika eskolak matrikula egiteko epea ireki du 2008 bat 2008 eta hogeita bi ikasturte berrirako maiatzaren hogeita maikan amaituko da matrikulazio epea. Zentroak eskaintza bila egiten die aurreta helduei. Zazpi urtetik gorako interesdunek aukera izango dute instrumentu sinfonikoak, pianoak, klarinetea edo txirula besteak beste ikasteko, baita instrumentu folklorikoak, txistua, alboka eta tamborila, sustrai tradizionaleko instrumentuak, txistu eta tamborila, alboka panderoa eta trikitixa, edo musika elektrikoko taierra, basua bateria, gitarra elektrikoa eta koboa besteak beste. Musika talde konako ikastaro hauekin ere izango dute aukera. Korala, akordeoi orkestra, banda do fanfarria besteak beste, beste baita alduentzako taldeak ere, musika hizkuntza, korua, gambera musika eta musika informatika. Lau eta sei urte bitarteko aurrentzako irakasgaiak ere ematen dira eta hotz teknikarako eta panderorako ikastaro monografikoak, hiru urte. Matrikula egin nahi dutenek ikastetxera bertara joan beharko dute behatzietatik ordubietara eta lauetatik sortzietara, informazio gehiago bederatzi lausei bizazpi telefonoan edo elbide elektroniko honetara idatzita. Idazkaritza bildua segundo